baimenetik, urrezko denboraren gabe. Bere pisua urrea beste balioko duten boskez beteko ditu hautestontziak. Milaka pertsonek 11 arrazoi dituzte represioak jarri dituen oztopo guztien gainetik egun horretan etxetik atara eta eskoletaraino joateko boto paperak hautestontzietan sartzera. Urrezko boskak beteko ditugu hautestontziok eta boska bakoitzak indartu egingo ditu krisiaren aurrean irtenbiderik jasotzen ez duten langileen eskubideak. Urrezko boska aukeratuko dugu beste gizarte eredu bat posible dela aldarrikatzeko. Urrezko boska, banku, patronal, enpresario eta diruzalek ikus dezaten Euskal Herrian badela beren eskubiden alde gogor egingo duen langileria. Egoera zailetan, etxean geratzen ez den langileria. Kapitalaren aurrean, kapitalisten aurrean, langileok urrezko boska. Euskararen benetako ofizialtasunaren alde daudenak, bestelako eredu baten alde egunez egun eta arloz arlo Euskal Herria eraikitzen ari direnak, Euskal Estatua eraikitzeko boska. Urte luzetako gatazka gurea. Urte hauetan sistemak asimilatu dituenak asko izan dira. Ezker Abertzaleak ez du inoiz amore eman. Ez dute inoiz ezker abertzalea asimilatzerik lortu. Ordaina ez da nolanahikoa izan. Bidean geratu direnak asko izan baitira. Baita torturatuak, mehatzatuak eta kartzelaratuak. Errepresaliatuak eta beraien senideak herri honen alde lan egiteko gure konpromisoaren adierazle garbia dira. Herri honen alde pausu bat terez atzera egiteko prest daudenen boska izanen da martxoaren batekoa. Duintasunaren boska. Errepresioaz asko dakite gazteek. Gazteak etorkizuna dira. Ezker Abertzalearen eta herri honen etorkizuna askea dira gazteak. Institutoetatik hasi unibertsitatetaraino. Kaleak kolorez eta bizitasunez josi dituzte. Belaunaldiz, belaunaldi. Eta martxoaren batean etorkizunez beteko dira hautestontziak. Gazte boskarekin etorkizuna gurea delako. Zikinak garela diote, kontaminatuak, zerrenda durmienteak ditugula, eskubiderik ez dugula, instituzioetako dirua ukitzea debekatua dugula, ezin ditugula herriak gidatu, ezin garela gobernuetan egon, gezur handi bat asmatu behar izan dute, legeak aldatu behar izan dituzte,
joku arauak aldatu, trampa zikinak egin bi arrazoi garbigatek. Batetik, koldarrak direlako. Eta bestetik, ezin dutelako jasan gure proiektuek beraien gizarte eredua ezbaian jartzen duela eta jendeak hori nahi duela. Martxoaren bateko bozkek beste instituzio ilegalen aurka eta gure proiektuen aldeko bozka izanen da. Euskal Herriak herri moduan etorkizunik badu, ezker abertzaleak egiten dituen proposamenen aritik izango da. Ezker abertzaleak martxoaren batetik aurrera lanean jarraituko du, herri hau hil ez dadin eta bizi dugun gatazka gainditzeko. Beraz, martxoaren bateko bozkak ezker abertzaleak bide horretan proposamenak egiten jarraitzeko bozkak izango dira. Aldaketarako bozkak izango dira.